Ekaitz, egingo iguzu zure feminismoaren definizioa? Nik uste dela berdintasune bilatuten dauen borroka edo mugimendue. Eta 2026 garren urtean, 18 urte dituzu, ez? 18 urte dituen mutiko batentzat, berdintasun hori lortu da, edo oraindik ez? Nik uste dut alde asko dauzela hemen, ez da, geure adinen adibidez, badau jende asko pentsaten dauena, ondino badauela borroka hitzeko eta pauso gehiago emoteko emon behar direzela, eta gero badau jendie zeinak pentsaten dauen feminismoek pauso gehiagi emon dauzela. Mhm. Galdeketek esaten dutenean mutiko asko, erdiak baino gehiago ez duela genero ezberdintasunik ikusten, edo gizonen parte handi batek uste duela feminismoa urrunegi joan dela, harritzen zaitu? Egiz batzut, ez. Ez toz harritzuten ikustien oin dauen egoerie. Ikusten dute badauela askotan ez jakintasunen arira, badauela olako jarrera bat, jendeak pentsaten dauen asko eskubide galtzen dauela. Feminismoek eskubide kenduten dauzela gizonendako. Ta askotan hori bebai elikatzen da, nik uste dut jendien isiltasunen gatzik, ez da? Eta zergatik uste duzu jendea isiltzen dela? Askotan bihurren gatzik. Bihurre esateko igual oso feminazi bat zara edo, gaur egun ezin da SBS-ein, olako geusek bihurre esabaltzen da bi askanien, ez da, presinue, askotan kuadreian presinue. Aldo esan, batez gizonen kuadrilletan, ez da, alzu pentseu zozer txarto dauela, eta zozer ez da bizela ondo eitzen edo, gero esaten bazu, izango zara zu txarto geratuten dana, edo ongaltzen amaitzuten dauena. Eta askotan izaten da, kuadrilla askotan direzela, bi zabaltzen olako mezuek, eta gero bestiek izilik, eta orduan horrek zilegitasun erraldoi emotentzo horrek bizei, kuadrilla zuengan eragiteko, eta kuadrilla zuek hori erreproduzi duteko. Ikusten da bierako albokuek eitzen dauela gauza bera. Zuen aizialdian edo gaugiroan zeintzuk izan daitezke feminismoaren kontra ikus ditzakezuen jarrerak? Batez be, ontze bertan nire adinen, 18 urte hortik inguruen, ikusten dut umekeri handizek dauzela. Umekeri handizek adibidez ikusi nebalako egun baten, gizon talde bat eitzen, puntuatzen, euren inguruko nesken gorputzek eta eitzen nolabait ranking bat, ez da? Orduan, olako egeusek hartuten direz broma baten moduen, eta ganera, jende asko jarraitzuten dauz, ikusten dalako barregarri zedala, ez da? Eta, sabiz, emoten pausuek atzera, pausu erraldoiek atzera, eta ganera sustatzen gauza bat, naskagarri zedana. Eta, segurazki horren aurka junezkero, jasoko dugu zen mezuek izango direzela feminazi batzuk zarie, super woke zarie, aliades, gero broma matxistak, lasai, aldirez solteu, jende horren artien, ikusten da biarako, zilegitasun oso edekiela. Euren inguruek ez dagoelako zebezaitzen.